Zarauzkoa kaskarra. Hau, okerra. Eta hau nik uste oraindik ere kaskarragoa doala. Jokoan Pablo, Juanen Normabikoa. Txost eta tanto. 22 eta 10, gorriak pozik eta nik uste hauesek direla gaur pozik edatu diren bakarrak, irabazi dutenak. Eta hiru joke pentsatu galik partidu guzti jokatu garen bakarren bat iztearen. Da frontoia freskosio torri. Azken bi finaletan oso itxura kaskarra eman du. Oso kaskarra. Eta burumakur galtzaile biak. Pablo Berasaluzerentzat aurtengo udako lehenbiziko torneoa, Aitor Zubietarentzat bigarrena, etxarriarra da. Oraingoz, bi torneo irabazi dituen pilotari bakarra. Eta hortxe da Koldo Aldalurren ondoan. Nahi duzunean, Koldo? Bai, hemen aurreraino etorri naiz. Aitor, zorionak. Eskerrik asko. Zuek guk eta denok espero baino asko zerrazak. Bai, nik uste torren beste partidu debatzen ari gara, holakoa gertatzen direla, ez? Zarautzen ere ikusi zen, ez genuen lauretako batek ere bere partidua egin, gaur Pablo oso ondo aritu da, eta nik atzean eutxi egin dut, eta partida gure alde etorri da. Partidu berbera bihar jarrizkero behar bada justu alderantziz bat batu daiteke. Bai, asko pentsatzen dugulako, Juanek eta Jon Anderrek bikote handia osatzen dutela. Egia esan, momentu honetan, bat potenteago egiteko asko pentsatu behar da. Biek beren eguna badute, nik uste dute anatzean pegatina bat bezala egon nintzen, baina txan dizu, aurro bat tokatu da, bihar alderantziz gaitzen duteke. Dena den, Pablo eta zuk ere bikote hona osatzen duzu. Bati bat, zuk agindu ezkero berak tantoa bukatuko duelako. Pablo, dibujotako bat dirudi, ez? Nola bukatzen dituen tantoak, ikaragarria da, matematikoak egiten ditu, eta nire gaur eguna izan dute, ez nik uste dut altura hartu dut, ondo gozatu du bi eskuekin, eta Pablo asko uzten duenez, gustora egatu dut. Esan gehiagoekin jokatzea plazerba da. Ondo dau gara, Bai, gustora. Esan, Santo Domingo finala irabazi nuen, Zarauzkoa denok laurak zuzenen jarri egintuzten final bada, irabaztea nahi nuen, ezin izan genuen, pena da, eta gaurkoa berriz irabazi, ez? Orain bihar pentsatu nahi dut, orain ondo deskantzatu, eta biharkoan pentsatu, eta bihar ja partio nahi dugun, zati guztute bihar ere oso gorra dugula. Segi irabazten eta gogoratu oraindik udara luzera daukagu, Iraila ia erdira arte edo bukaera arte badagoela. Nun jokatu eta txapel mordo bat etxera bateko modua. Bai, egia da, gainera, esatizu, bihar badut, igandean ere bai, eta bihar galduzkero astelenean, hau gainetan gogorra dago. Segi balaxe. Biharko aipatu du Aitor Zubietak eta bihar hasiko da. Gaur Donostiakoa bukatu eta bihar hasiko da Bilbokoa. Eta bihar partida handia dago, alde batetik Olaizola bigarrena eta Begino, bestetik Xala eta Zubieta, oso gogorra ere. Estatistikak. Galdutako asko ageri da gaur ere. Berasaluzek eginak 9 izan ditu. Tejadaz bat, Tairez 6 moztuta bat eta atzean beste bat galdutakoak, 2 besterik ez, bat errestuan usegin du, bestea erasoan. 3 jok egindakoak, 2 tantotxo. Tejadaz bat moztuta bestea, galdutakoak gehiago, 4. Eta atzelariek, Aitor Zubietak gehiago egin eta gutxiago galdu, eginak 3 izan ditu, bata suertez, 2 atzean galdutakoak 4. Albitxuk egindako bat, suertez galdutakoak 6. Saribanaketari ekin diote, batetik Donostiako alkate jauna, Juan Carlos Izagirre, eta bestetik Susana Montoya, Kutxabanken ordezkaria. Torneo denetan ez da izaten, pilotaririk hoberenarentzat saria gaur bada. Eta nik uste Garbixa mar dagoela, Josen. Nik uste Pablo emango dela. Beraz hartzei. Nik uste laukote nobena beha izan da, defensan ondak eta aukerak izan dituen ondo bukatu dik eta pizkeat Zubietak ondo nahiko ondo loan duzio, baina beha izan dela izan da laukote nobena. Ni behintzat beha emango dutxorrik. Nik ere bai. Irabazleentzat trofeoak Susana Montoyaren eskutik. Biak pozik
Irribarretxu. Hirugarren aldiz jokatu dute elkarrekin, Berasaluzek eta Zubietak. 2 irabazi eta 1 galdu oraingoz. Albizuk eta Irujok berriz gaurkoa izan dute elkarrekin jokatu duten lehen aldia. Eta azteko modukoa izan da. Eta pilotaririk hoberenarentza saria Pablo Berasaluzerentzat. Izagirre Donostiako alkate jaunaren eskutik hartu du.